Azaroak 5ean, Topatuko Lagunen jaialdia izan genuen. Kale jira eta bazkarit ikasi, eta gaueko ordu txikitaraino iraun zuen. Azaroaren 10ean, Hasana eta Saharako beste emakume baten hitzaldia izan genuen. Jende andana bildu zen bertan. Zakrekerri sanginan arratxean urrutiraino Paris itxaso argitsua ari zen dena goian eta behan eta gur hiri zoragarria. Azaro 10ean jardunaldi batzuk egin ziren jaikialdiaren eskutik, eta azaroaren 25ean mobilizazio eta itxialdiarekin eman zioten amaiera. Jende ugari bildu zen eta EHUko hezkuntza ereduaren inguruan aritu ziren solasean. Ipurtargi multzoak birakariak bohemio tabuamen askatasunean trompeta eta gitarrak kantak eta olerkiak nik ez nahi. Azken asteazkenero bezala, preso taldeak konzentrazioa egin zuen.